Bueno, ekipo, haitxe bertan handetan gaude, anatzean Akonkagoa dago, bakizute itxasaldirako berandu iritsi gea, hegaldiak aldu geniturako, baina baitu nun gauden, leku ikaragarria, eta hurrengo itxasaldia etorri arte, elurretan ningo dugu surfa, así que, let's go! Sí, he visto que era mal golpe, sí. He visto el puto golpe. Duela azte bete Indonesian, 35 gradutan, kriston eguzkia eta bain hemen 20 gradu zero azpitikan eta elurretan. Iu! Nobody in the fucking house with the brother! Woo! Bueno, ekipo, ekaitza ben dago, elurra dago, badakizute esan nahi duen horrek ez? Olatuak badatoz, beraz, let's go kostaldera, hau geitxi eta kostaldera, iu! Surfeatzen lehen da beziko aldia ekipo. Beste behin bakarrikan. Haze paradisua. Dolatoa dator. Oso hotza hau, Ke pasaba da. Arnazten da, ze basatia den leku hau. Dago, ura hotza, animaliz beteta, foka pillo bat daude. Arrokak, algak. Urazpiko baso bat bezala hau. Pasada bat da. Eta bakarrikan uretan. Hau pasada bat da. Espero dut marrazorik ez egotea. Beti tabla nola itxaroten dut, hankak goian.
opari, tío. De colores. Buah. Visita opari bat da, chaval. Qué pasada.